Iepa lagunok ongitorri Lasto Txapelen kanalera, ongitorri Resident Evil 2 honetara eta historiarekin jarraitu alizateko Juan Bergara tituloan jartzen duen moduan txampon baten truke. Hemen falta zaigu txamponaren bila, bestela ezingo dugu historia rekin jarraitu. Beraz, joan gora apur bat lasaiago zonalde askotxo garbitu genituelako eta bar. Baina lehera hemen ez ustekoak edozi momentutan gertatu daitezkelako. Hori ez da.
Atetik ezin gara joan. Hemen gordetze puntu bat dago. A ver, bat, bi, hiru, lau.
A ver. O, mapetxe bat. A ver. Apuntatuko dugu. Beratzi ezkerra. 15 eskuina. Zazpi ez. Hau, ezen bera.
Ah, 203 da. A ver. Idatzi ezkerra. Eta...
Goazen pizkanaka, pizkanaka. A ver. A ver.
Vale, jaitxe bat gara bera.
Ai. Emakumea gezia sugea. Bueno, azkenean. Bueno. Ba, hemen utziko dugu, mi esker pasatzearren, eta hurrengoan gehiago. Agur.
Ya, Bueno, a lo mejor no era el mejor sitio.